egapen izandako esperientziek ekarri dute gaur egun nire semeak egapera ekartzen. Azkenean ikasle hori bezala ere, bertan oso oroitzapen ona dazkat, bizipenak izan zian netzako oso esanguratsuak eta horrebeak emate dian konfiantza gaur egun nire seme-alabak eskolara ekartzeko. Hemen herrian erosotasunagatik eta baita ezagutzen genuelako ere ikastetxean, nik bertan ikasi nuelako. Eta bertan balore eta goxotasun handiekin ibili ginenez, pentsatze dugu gure seme-alabentzako ere hori izan daitekela aukerarik hoberena. Eta nik asmatu dugula esan behar, ezta? Umeak zoriontsu dira, gustora joaten dira, gaixo daudenean ere burruka izaten dugu, eskolara ez joateko edo ahaleginak egiten. Beraz, gune zoriontsua da, ondo pasatzen dute eta hezkuntza metodo berri horiekin zoriontsu izatea jarraitzea espero dugu. Herriko eskola dela, denon eskola, eta euskera ardatzokita anitza danez, eleaniztasunari ere garrantzia ematen diola eta denok dakagula tokia eskola honetan. Nahi hasieratik erakarri ninduena zen, eskaintzen zen gertutasuna, eta gero ikusi dut ere autonomia desente landu dela, beraien hezkuntzan. Ni bertako ikaslea izanik eta irakasleekin izandako gertutasuna konfidantza handia eta lasaitasuna handia eman dit bereiek egapera egitea. Nire ustez, egapen pasatako momentuak irrifar batekin goatzeak asko esate dugu bertan pasa izan dugun, bizi izan dugun esperientzia. Ni egapetaz dakaten oroitzapena da zeon giro herrikoia eta gertukoa, eta bertatik altaitutela betiako izango gian lagunak. Niri gehien gustatu zaitena frantsesa ikasteko aukera izan zen eta horrek hizkuntza berri bat ezagutzeko ireki didan bidea. Nik uste jasoeten heziketan kalitatea daola batez ere oinarritua eukituten irakasle batzuen inplikazio pertsonalean eta izaera.